Arratsaldeon eta ongietorria guztiak etxarrira. Bai, 20 urte pasa dira Josuren heriotzaren, Saminaren eztandak, herri txiki honen barrenak dardarka utzi zituenetik. Abiadura bizian pasa diren 20 urte hauek, aldaketa asko ekarri dituzte mundura, eta baita Euskal Herrira ere. Aznar, Espainiako gobernura iritsi berria zen. Independentismoaren aurkako bukaerainoko ofentsiba martxan jarri zuen, estatuaren baliabide guztiak erabiliz. 20 urte geroago, Aznarren alderdia marginala da Euskal Herrian, eta independentziaren aldeko herri uholdea geldiezina izateraino handitzen ari da. Baina era berean, oso geldo pasa dira 20 urte hauek, une oro, atxedenik gabe, sufritzen ari den herri batentzat. Josuren zerraldoari begira guztion buruetan jirabiraka zebiltzan galderak erantzunik gabe segitzen dute. Bideoan esan den bezala, Josurekin batera egia hil zuten. Eta ez dugu oraindik lortu egia azaleratzea. Eta egia ezinbestekoa da etorkizuna eraikitzeko. Espainia eta Frantziaren estatu biolentziaren egia argitara ateratzeko sortu zen Egiari Zor Fundazioa. Bere izenean, Josu Muguruza zenaren alabak, Ane Muguruzak hartuko du hitza. Asko dira Euskal Herriko gatazkaren testuinguruan bizitza galdu dutenak. Euskal Herritarron bizitzetan gatazkak gogorregi jo du urte luzez. Zer esanik ez, estatuaren aparatuek eragindako indarkeria horren lekuko garen ongan. Ukatuak, desagerraraziak eta justifikatuak izan direnean gure minak. Sufrimenduak milaka aurpegi ditu Euskal Herrian, eta zoritxarrez gutxi batzuenak du balioa gaur egun. Badira urte batzuk gertatutakoaren bidean pausuak eman direla. Hala ere, oraindik orain, izebergaren punta da soilik azalarazi dutena. Euskal instituzioetan aurrera pausuak eman direla onartu beharra dugu. Baina lan asko dago egiteke. Estatuaren makinaria errepresiboak Euskal Herritarron eta militante desberdinen kontrako bidegabekeriak zerrenda luzea dauka. Eta Josu zerrenda horretan sartu zuten. Zenbat kapitulu beltz bizi izan ditugun gure herrian. Gezur eta manipulazioan oinarritutako diskurtsoak Euskal Herritar askoren azken uneak, azken atxak manipulatu egin dituzte. Eta hori bera gertatu zen Josurekin. Fikzioan oinarritutako kapitulu ilun bat asmatu zuten, baita inposatu ere. Eta ez hori bakarrik. Herri honetan, konfrontazio armatu bat existitu dela eta oraindik ere gatazka bat bizi dugula ukatzen jarraitzen dute. Nola ulertuko genituzke bada gure senideen heriotzak. Ezinbestekoa da gertaera hauek gatazkaren testuinguruan kokatzea. Gure senideekin zer gertatu zen, nork erail zituen, zein baldintzatan eraiak izan ziren eta zergatik erail zituzten jakin behar dugu. Egiaren parte garrantzitsua baita. Eta guk, egiari ez diogu mugari jarriko. Guk ez diogu uko egiten egia jakiteari. Izan ere, behin eta berriro errepikatu izan dugu estatuaren eta haren segurtasun indarrek eragindako heriotza askoren inguruan gertatutakoaren egia itzalez eta argitu gabeko galderez inguratuta dagoela oraindik. Ez da kasualitatea, kasu horietako batzuei buruz abian jarri ziren ikerketa judizialak bertan bera edo gora beraz beterik egin izana. Egia izkutatu zuten eta ezinezkoa izan da gertatutakoaren egia jakitea. Nazioarteko legediak argi eta garbi dio. Exekuzio sumarioak, indarrezko desagerketak eta baita torturak ere guztiz debekatuta daudela. Giza eskubideen urraketa larria baitira. Ez du inondik inora esaten talde armatuen kide izateak giza eskubiderik gabe gelditzea dakarrenik. Horren adibide da, Nazio Batuen erakundeko indarrezko desagerketen lantaldeak Jose Miguel Etxebarria Naparraren kasua bere gain hartu zuela. Giza eskubidei buruzko nazioarteko legediak
eta egia ezagutzeko nazioarteko eskubideak argi diote. Ez dute inolako bereizketarik egiten giza eskubideen urraketak pairatu dituen pertsonen artean. Berdinak dira pertsona guztientzat, pairatutako indarkeriaren jatorria edo zein dela ere. Egia ezagutzeko eskubidearekin batera, beste mekanismo batzuen beharra ezinbestekoa da. Batetik, gertatutakoaren informazioa eskuratzeko eskubidea, eta bestetik, ikerketa eraginkor bat. Egia ezagutzeko eskubidea, bere eskubiden urraketak pairatu dituztenei eta hildakoen senidei dagokie, baina baita gizarte osoari ere. Ezinbesteko elementua delako bakea eta bizikidetza demokratikoa lortzeko. Egia ezagutzeak merezi du. Merezi du berriro ere mina suertatu ez dadin. Merezi du memoria eta kontakizun kolektiboa albidetzeko ezinbestekoa delako. Eta merezi du Etxarriarrek Josu ezagutu dezaten. Horregatik da importantea zer gertatu zen eta nola eman ziren heriotza hauek jakitea. Guk, gure aldetik, egia ezagutzeko tresnak bilatuko ditugu. Gertatutako guztiaren egia osoa jakiteko. Atzokoan, egia jakiteko eskubidearen nazioarteko eguna izan zen. Eta atzo bertan, Maite Golmaio, Xabier Calparsoren ama joan zitzaigun. Bere semearen heriotza, iluna argitu gabe joan zaigu. Doakie Etxarritik besarkaderik beroena lagun eta senidei. Jakin ezazue, lanean jarraituko dugula. Lanean jarraituko dugu Anuk, Mikel, Gurutze, Basajaun, Totxo, Lutxi, Txirrita, Txapel eta bertsio ofizialen zaku iluna betetzen duten heriotzak argitu arte. Urrengo belaunaldiek gertatutakoa jakiteko eskubidea dute. Etorkizunera begira jartzeko, iraganean gertatutakoaren errelato zuzena ezinbestekoa baita. Beraz, jarrai dezagun egia itzaletik argira ateratzen. Berriro gerta ez dadin, aitortza, erreparazioa eta justizia. Egin zizutena kontatuko dugu Josu. Gora Josu! Josu Zabalaren familia bezala. Euskal Herriko familia asko ari dira oztopo guztien gainetik egiaren alde borrokatzen. Gaur bertan, Iruñeko udal plazan bildu dira 1984an Pasaiako badian Guardia Zibilak erail zituen lau euskal herritarren egia aldarrikatzera. Beste familia bat gurekin dago hemen. Etxarriaren atzen. 1985ko azaroan Mikelen arreba den Idoia Zabaltzaren presentzia dugu gaur hemen. 1985ko azaroan Guardia Zibilak atxilotu zuen Mikel Zabaltza. Ez da aste erraza izan. Mikelekin atxilotu zuten Jon Arretxeren heriotzak berriz iriki baitigu itxigabe segitzen duen zauriaren oinazea. Eskerrik asko Idoia. Gabon, arratsaldeon, ongi etorri, guztiak. Endarlatxa, busot, landetan oraindik zehaztu gabeko leku bat, jarri zuek, beste izen gehiago, denak toki izenak baino ez dira, jende askorentzat. Beste batzuentzat ordea, berarekin batera dakarte saminaren zama. Punta mendatak, izaterako, adiera garratz, ilun eta ankerra du, hementxe dugu, Zabala Salegi familiarentzat. Izen horiek guztiak, heriotza, gezurra, ezintasuna eta injustiziaren sinonimoak baitira. Gure senidekoen bertsio ofiziala zabaltzeko eraikitako kontakizunaren lehen eszenatokia. Hilako bakoitzaren sendiak leku jakin bat dauka. Dela Orreaga edo Roncesvalles etorbideo Iruñekoa,
dela Pasaiako badia, dela bere etxe ondoa, gezurraren abia puntutzat. Eta guztiek, elkarrekin hartuta, gezurra bera esaten digute, eta gauza bera esaten digute. Eskuin muturreko taldeek, eta estatuko funtzionariek, azken boladonetan deitu izan zaien moduan, bortizki aritu zirela gure herriko jende askoren kontra. Eta hoietako batzuk ere nahita hil zituztela. Kasu guztietan bizitako gertakariek sentipen bertsuak sorrarezi digute familiekoei. Nahasirik egotea lehen momentua, nola ez, alde guztietako informazioak jaso bitartean. Unkiturik, elkartasun adierazpenekin. Ondaturik gure senidearen gorpuen aurrean. Sumindurik gezur bakoitzaren aurrean. Kasu guztietan ere, tinko eutsi diote kontakizun ofizialari. Denbora luzez, 20 urtez Josuren kasuan. Eta denbora horretan, haien heriotza isilean eta erabat bazerturik eraman behar izan dugu. Baina badakigu ze gertatu den kasu bakoitzarekin. Jakin ongi badakigu Josuk ez zuela bere buruaz beste egin. Aitzitik argi eta garbi badakigu baitu, torturatu, tirokatu eta bertan utzi zutela. Horregatik, kasu guztiak, desberdinak izanik ere, kasu bera dela sentitzen dugu. Eta guretzako, bezala, guztientzako, aldarri bera dugu. Egia eta justizia. Badakigu leku hoiek, hasieran esan ditugunak, ez dutela inoiz berreskuratuko, lehen esan bazuten, esan nahi zuri eta xalo hori. Baina ez dugu etxiko gezurraren estaldura zikin hori, kendu eta egiaren diztira eman arte. Ona etorri baino lehenago, bizi naizen herrian, bazkari bat izan dugu korrika dela eta, eta gogoan ekarri dugu AEKako irakaslea ere izana naizelako, izan nintzen bere garaian, Josu hasi zen garai hartan hain zuzen ere. Urrengo korrikan badakit hemen kilometro bat hartu duzuela, gure kasuan ere Josu gogoan izango dugu korrika egiten dugun bakoitzean. Mila esker. Arratsaldeon danoi, lehenengo, eta ezer baino lehen aipatu nahi ditut Pasaiako sarraskian irahildakoak. Gure gogoan zaituztegu. Eta ondoren, eskerrak eman nahi dizkitzuet, familia danan partetik, hainbat lan egin duzuen hoi danak hemen, eta ona hurbildu zareten danoi. Mila esker. Bere lagun Iñaki, oso laguna zen, espetxetik horrela zion. Bala batek geldiarazi leike gorputz bat, baino sentimentuak geldiezinak dira. Sentimentuak eta oroitzapenak askeak direlako. Hortik zijoan Josuren borroka. Hainbeste maite zuen bere hizkuntza,
eta lurraldea, hor jarri zuen dena, kemena eta ilusioa. Bizi behar da bere utxunea ere. Eta impotentzia. Bestalde, utzi dizkigu oroitzapenean bere izaera baikorra, alaia eta indartsua. Guk aurrera jarraitzeko eta hemen gaude urtez urte. Aleginean bere heriotza argitu arte. Mila esker danoi, besteik ez. Zu ikusteko ikara dut, zu ikusteko beharra, zu ikusteko esperantza, zu ikusteko kezka, zu aurkitzeko gogoa dut, zu aurkitzeko ardura, zu aurkitzeko segurantza, zu aurkitzeko zalantza utxala, zu entzuteko premia dut, zu entzuteko poza, zu entzuteko zoriona, zu entzuteko beldurra. Alegia, labur bilduz, lur jota nago, eta alegera ere bai, agian lehenengoa, bigarrena baino bainoago, eta alderantziz ere bai. Behin baino gehiagotan egotzia sentitzen naiz, eta egotzin hauen erbestera itzultzeko gogoa izaten dut. Eta orduan, iruditzen zait, ez naizela inongoa, inorena. Izango ote da zantzu bat, ez dudala lortuko. Egungo gehiago erbesteratua ez izatea. Han eta hemen eta edonon, beti izango dudala norbait, zaintzen eta pentsatzen. Hau zertara datorona. Eta banator ostera. Agian nekea eta zorabioa partekatzera. Babesik eza eta grina. Baita nire arrangura kuota jasotzera ere. Nire maitasun sari erreflexiboa. Zinez ez dakit, seguru zertara natorren. Baina banator. Idatzi gabeko gutunak samurrenak dira. Sinesgarrienak, bizienak. Horrelakoak dira, lotsaizuna, bere ontzitxoan geratzen delako, eta ez delako nahasmendua ereitera irteten. Idatzi gabeko gutunak, egiatienak dira, hain errukiorrak eta hain damukorrak, ilargi intziri bihurtu albaitira. Idatzi gabeko gutunak, motzenak dira. Hain babesgabeak eta hain moduzkoak, paragrafoak uzten baitituzte zainetan. Puntu eta komak eztarrian, harridurazko parentesiak tinpanoetan. Idatzi gabeko gutunak, inoiz idazten badira, hitz gozo eta hitz gordinekin apaintzen dira. Trikimailuetara jotzen dute sintaksi batean, eta esan gabe esaten dute, esaten dutena. Mamu biak,
bata urdina eta bestea zuria, ohiko aitzuloaren aurrean gertatu ziren. Elkarri agur egin zioten, isilik, eta aurrera jarraitu zuten tarte handi batean, batak besteari izara zapaldu barik, nor bere hausnarketan murgildurik. Gau lanbrotsua zen, ez ziren bereizten zuhaitzak eta arresiak, baina goian, oso goian, ilargia zegoen. Bitxia da, esan zuen bat batean mamuzuriak. Bitxia da, nola jada gorputza ez den norbera zoroitzen. Zorionez, ze norbera zoroitzen zenean sufritzeko izaten zen. Asko sufritzen zenuen, galdetu zuen mamu urdinak. Dezente, begien aurretik joan zitzaidan arte, nire gorputzak zigarroen erredurak zituen bizkarrean. Anestesiari gabe erauzitako hiru agin falta zitzaizkion. Ez zuen ahazturik nola sartu zioten burua txiza eta gorotzezko ontzi batean, eta batez ere lantzean behin bere barrabiletara begiratzen zuen. Oh, izan zen mamu urdinak ahoskatu pentsatu edo asperendu zuen silaba bakarra. Eta zuri, galdetu zion besteak berriz. Zure gorputzak ere, sufrimenduak helarazten zizkizun. Ez hainbeste nire gorputzak, baizik eta besteenek. Besteenek, sendagilea alzinen. Ez hain justu, ni borreroa nintzen. Mamu zuriak gogoratu zuenan goian, oso goian, ilargia zegoela. So egin zion, bakarrik liluratzeko beharra zuelako, baina ilargia ez da eguzkia. Bere izaera kutsagabearen mutur batekin gorroto izpia garbitu zuen begitik. Gero urrundu egin zen, zuri-zuri, lambro babeslean igeri, jainkoren baten edo ezerezaren bila. Nola sinetsiko dut, esan zuen urliak, mundua utopiari gabe geratu dela? Nola sinetsiko dut, esperantza ahanztura dela, edo plazerra tristura? Nola sinetsiko dut, esan zuen urliak, unibertsoa hondamena dela, eta hala bada ere, edo heriotza isiltasuna dela, hala bada ere. Nola sinetsiko dut, zeru muga muga dela, itxasoa inor ez dela, gaua ezer ez dela. Nola sinetsiko dut, esan zuen urliak, zure gorputza, berendia hori, ez dela ukitzen dudana, baino zerbait gehiago. Edo zure maitasuna, zuzentzen didazun urrutiko maitasun hori, ez dela zure begien biluzia, zure eskuen geldia. Nola sinetsiko dut, berendia austral hori, so egiten, lastantzen, edo barneratzen dudana, baino etzarela. Nola sinetsiko dut, esan zuen urliak, utopiarik ez dela, izan ere, berendia ez di hori, ausarta, beti erekoa, izan ere, zeu zara nire utopia.
Josu Zabalaren egia aldarrikatzera bildu gara gaur Etxarriaren atzen. 20 urte hauetan, Josuren familia, lagun eta bizilagunek beraien esku egon den guztia egin dute egia azaleratzeko, baina ez da nahikoa izan. Gaur eta hemen bildu gara, ozen esateko, Etxarriaren atzek egia jakin nahi duela. Ez duela etxiko egia jakin arte. Segituan, Etxarriaren atzeko alkate anderea den Eneka Maizek irakurriko duen adierazpena, gatazkaren konponbidean ardura duten instituzio guztietara eraman nahi dugu, Nafarroako legebiltzarretik hasita. Eta eraman nahi dugu Etxarriaren atzeko herri osoaren babesarekin. Horregatik, datozen hiru asteetan, herritarren sinadurak jaso nahi ditugu, apirilaren bukaerarako legebiltzarrera eramateko. Aurrera mesedez, Eneka Maiz. Gabon, etorritako guztioi, eskerrik asko, etortzeagatik eta Etxarriaren izenean gure herrira hurbildu zareten guztioi mila esker. Adurrek esan duen bezala, Josuk 20 urte egia jakin nahi dugu adierazpena irakurriko dut denon izenean. Josu Zabala Salegi ezagutu genuen, gure artean hasi zen. Gutako batzuk bere lagunak izan ginen umetan edo nerabezaroan. Beste batzuk herri arteko kirol txapelketetan taldekide izan genuen. Beste batzuk euskararen aldeko lankide izan genuen. Auzoko jaien prestaketetan murgilduta zebilela topo egin genuen berarekin batzuek. Bere familiarekin izandako bizipenak dira beste batzuk Josurekin lotzen gaituztenak. Josu gure artekoa zen, Etxarriaren asko bizilaguna. Josu 1987 urteko martxoaren 27an agertu zen Deba udalerriko Punta Mendata parajean, hilda. Tiro bat zuen bularrean. Autopsiak esan zuenaren arabera, martxoaren 26an hil zen. Instituzio publikoetatik zabaldu zen bertsoaren arabera, Josuk bere buruaz beste egin zuen. Eta erakundeak emandako informazioaren arabera, martxoaren 23an desagertu zen Josu, Bilbon. Poliziak baitu eta desagerrarazi egin zuela salatu zuen erakunde honek. Josuren gorpua aurkitu ondoren egin ziren ikerketek ez zuten heriotzaren inguruko xetasunak argitzerik lortu. Baina bertsio ofizialak zioena gezurtatzen zuten datu erabekigarriak azaleratu zituen. Gorpua agertu zen tokian ez zegoen odolarrastorik. Egin ziren miaketetan balazorrorik etzen aurkitu, Josu jantzita zeramatzan zapatetan itxatxita zegoen lurra etzen inguru hartakoa. 20 urte pasa dira dagoeneko Josu hiltzenetik. Denbora honetan, bere familia eta lagunek bere esku zegoen guztia egin dute Josuren heriotzaren egia ezagutzeko. Ekinbide judizial luze eta garestia sustatu dute egiaren bila. Europako giza eskubideen auzitegiraino ere eraman dutelarik babes eskaera. Oraindik orain emaitzari gabe. Hau dena kontuan hartuz, Josu Zabala Salegiren herrikide garen adierazpen honen sinatzaileok zera adierazi nahi dugu. Bat. Josu Zabala Salegi Euskal Herrian oraindik konpontzeke dagoen gatazka politikoaren ondorioz hilzela. Bere heriotza arrazoi politikoengatik erabilitako violentziak eragin zuela. Egiaztatu diren datu objektiboek bertsio ofizialean zabaldu zen suizidioaren hipotesia baztertzera eraman dutela. Bi, egia jakin nahi dugu. Josuren heriotza nola gertatu zen jakin nahi dugu. Beri heriotzaren atzean egon daitezken erantzunkizun guztiak argitzea nahi dugu. Josuri gertatutakoa berriro inoiz, inon eta inori ez gertatzea nahi dugulako. Hainbeste nahi eta behar ditugun bakea eta elkarbizitza, iraganaren inguruko egian erreparazioan eta ez errepikatzeko bermean oinarritzea ezinbestekoa dela pentsatzen dugulako. Eta hiru, Euskal Herrian pairatu izan ditugun gatazka politiko eta armatuen konponbidean ardura duten eragile eta instituzio guztiei, bereziki Nafarroko Legebiltzarrari eta Nafarroko Gobernuari, eskatzen diegu Josu Zabala Salegi gatazka politiko honen ondorioz hildako pertsona dela aitortzea,
aitortza honetatik eratortzen diren efektu guztietarako eta beraien esku dauden baliabide guztiak erabiltzea Josuren heriotzaren egia osoa azaleratzeko. Etxarriaren atzen, 2017. urteko martxoaren 25. Esan dugun bezala, herri oso baten babesarekin eraman nahi dugu adierazpen hau instituzioetara. Kulturetxeko sarreran, bi mailetan jarri ditugu sinadurak jasotzeko pleguak hemen gauden guztiok gaur bertan sinatu ditzagun. Eta hurrengo hiru asteetan, toki hauetan sinatzeko aukera egonen da. Udaletxean, Derrin, Kaxetan, Lekuonan, Xapateron eta Liburutegian. Bestalde, Josuren egiaren alde antolatu den herri ekimenak izanen dituen gastuei aurre egiteko, diru bilketa egin dugu orain gutxi. Norbaitek ez badu aukerarik izan bere ekarpena egiteko, irteran egonen den saskian utzi dezake. Eskerrik asko. Eta bukatzeko. Eskerrak eman nahi dizkizuegu bertaratzeagatik eta gonbidatu nahi zaituztegu ere, apirilaren 8-9 gauean korrituko dugun karrikaren 20. edizioko kilometroan parte hartzera. Josu, euskaltzale fina zen, Aekako irakasle ere izandakoa, eta korrikaren 10. edizioaren amaiera egunean desagertu zen Bilbon. 20. edizio honetan, Josuren egiaren aldeko milaka pauso eman nahi ditugu. Eskerrik asko denoi etortzeagatik, eta gora Josu.